Inbertsio dagokienez, udal honek milioi bat inguru bideratuko ditu gure udalerrian nabarmen hobetuko duten proiektuetan edo proiektuen inbertsio estrategikoak egiteko. Eta 2026an aurrera eramango diren proiektuen artean honakoak daude. Irisgarritasunaren arloari dagokionean 155.000 euro erabiliko dira aurten egindako irisgarritasun unibertsaleko plan integralean jasotako ekintzetako batzuk burutzeko. Eta horien artean, daude, Hondartza kalean dauden aparkalekuak egungo araudira egokitzea eta berrantolatzea, San Josepe kalean baranda jartzea, Hondartzako arrapaletan ere barandiak jarriko dira, eta pasabide berriak egingo dira, eta zebrabideak ere egokiko egingo dira. Arakizten plazaren irisgarritasuna hobetzeko lanerek ere aurreikusita daude, 50.000 euroko aurrekontuarekin gerakinetik egitea aurreikusi da. Udaletxearen beko solairua egokitzea ere gerakinetik egin dugu, 100.000 euro inguruko aurrekontua izan dudan hobekuntza da. Herritarren arretarako egungo bulegoa integratuko litzateke eta espazio modernoagoa, irisgarriagoa eta funtzionalagoa sortu. Hori ere gerakinetik egin dugu. Udaleku irekietan badago desberdintasun handia. Aurreko urteko 28.000 euroko partida, 70.000 euroko partida bihurtu da aurrekontu hauetan. Eta berrikuntza nagusietako da 15 eguneko udaleku irekiak eskaini ordez, hilabetekoak izango dira datorren urtean eskainiko dituguna. Gizarte zerbitzuen arloan, ongizatearekin eta zainketekin dugun konpromisoaren ildotik, lanaldi erdiko gizarte laguntzailearen figura berri bat hasiko da lanean gizarte zerbitzuen arloan, eta gainera zaintza ekosistema 75.000 euroko dotazio izango du orain arte egindako lanketarekin aurrera jarraitzeko. Energiaren eraginkortasunari dagokionean, deba jasangarriago bat eraikitzeko bidean, NES funtsen bitartez hasitako bideari jarraipen emanez, 2026an kaleko argiteria publiko hobetzeko eta eraginkorrago egiteko urratsak ematen jarraituko dugu. Eta C4 eta C14 kuadro elektrikoen aldaketa egingo dugu. Hau dira Hondartza eta Osiola Agostina. Kirolaren arloan, ohiko moduan, kirol arloan ere izango dira inbertsioak, guztira 56.000 euro, kiroldegian hobekuntzak egiteko, eta errotazan eta kiroldegiko dutxak egokitzeko, edota futbol zelaiko sarea aldatzeko besteak beste. Bestelako inbertsio batzuk ere aurreikusita daude, eta badira hainbat proiektu 2026an aurrera eramango direnak. Eta horietako batzuk dira akuaren eguneraketa, akuaren lanketarekin hasiko gara, eta akua lantzeko lehenengo bi fase edo hasiera emango diegu. Segurtasun baranbilak jarriko ditugu Hondartza kalean tunelera bitartean falta den gune horretan. Atxabaltik goiko etxe baserrira doan bidearen asfaltatzea egingo da, eta horrek bermatuko du batetik baserrirako bidearen hobekuntza eta bestetik Ilerrira iristeko bidea ere, kanpo hori badenez, Ilerrira iristeko bidea hobetzea. Eta gero, irudiaren paperan, inbarreko konponketa, horrek urtetan ere nintzen gana, baina orain arte ez dugu egin, eta horrekontutan sartutan editu da. Aurrekontu honetan, aurrekontu partzaileen prozesuaren bidez, herritarrek aukeratutako proiektuei ere emango zaie bide. Aurrekontu parte hartzailetan, 1.000 euro 2026ko aurrekontu batetik eta beste 1.000 euro 2026ko aurrekontuetatik erabiltzea adostu genuen, eta aurrekontu parte hartzaile horietan ateratako proiektuen artean aurrera eramango dira Alamedako bainu publikoek egokitzapena, iturri berria kokatzea ibaiaren eta Hondartzaren inguruan, bioteritako erromeria hobetzea, eta gero urte guztiko kultur programazioa ematea ispirituari programazioaren dago. Partaidetza prozesutik sortzen diren proiektu horiek, herritarren parte hartzearekin dugun konpromisoaren beste froga bat dira, baita udalerri inklusiboago eta guztiontzako aukera gehiago dituen udalerri baterantz aurrera egiten jarraitzen dugunaren konpromisoa. Beraz, eta bukatzeko eta laburbilduz, 2026ko aurrekontuak urrats sendoa dira, deba irisgarriagoa, jasangarriagoa eta aukera gehiago izango dituena eraikitzeko bidea. Lanean jarraitzen dugu, gure herria bizitzeko gero eta leku hobea izan dadin, debaren ongizatea eta bizikalitatea beti gure erabakien erdigunean jarriz. Inbertsio eta proiektu horiekin guztiontzako etorkizun hobea eraikitzeko konpromisoa berresten dugu, ilusioz, ahaleginez eta dedikazioz jarraituko dugu lanean, deba izan dadin guztiok bizitzeaz arro egoteko tokia. Eta gobernuaren aldetik
izan barikoa, eta badotasunen zerbait gehitzeko, esateko. Bai. Laburrak izaten zaituko behar, uste plazaratu dizuegula nahiko txukun pixkat uste denuna, bai gaur, idatziz baita ere. Sentsazio orokorra gurea, batez ere bukaera eta gero, izan da pixkat ezaten dut, soaretzeko seguri pixka montitzen zegu, izkin egin zuela. Proposamen bat bialdu genizuen, 3 atalekin, atal 3 ataletatik bakarrari eman diozue erantzuna, eta erantzun asko sentitu dagoen izan da pixkat, izkin egitea, hau hemen dago, beste hau hemen dago, eta deigarriena, eta hori da pixkat kritika handiena gaurkoan, zalantza daukagula negoziatu nahi izan dezuten gurekin, hau da, irakurketa prez egon, baina gure iritzia ez dezue jakin izan nahi, hau da, guk proposamen bat indenu, zuek erantzun bat proposamenari izala ena hundienean esentz eta gauza pare bat txertatzen ziala beste modu batea edo gerakinetik, kompromiso nabar meni gabe, baina, kontuan ekizitezkela ere. Baina dengarriena da, zeuden erantzuna jasotan ero, ez bilera proposamenik, ez ea azalpenik behar dugu, ez dakit. Pixkat arraro aldun, nola denbora guztian egon gehan pixkat atzetikan esan ez, aurrekontuek aurkezteko bilera egon dezuen, noizko bian dut dezuen proposamena, pixkat zuen atzetikan egon gehan. Eta hori, deneko bukaera abenduan hasia guzti horrekin, praktikamente. Ez da, hasi diala eskatzen ustariak aurrekontuaren marketa. Orduan hori, izkin egin izanaren sentsazioa, ez eguna, ez diguzuna galdetu, eta sei ditzik gure erantzunak edo bilera bat eitzea, berokan gaur goiza, atzo baita ere. Orduan hor, pixkat anetuta, ez dakit zein izan da zuen borondatea, edo zerratika jokaten zuten, hortaz hori galdera usten dut, erantzuteko nahi bat duten zuten, ea zerratikan gehitu zuen deitu hitz egitera. Eta gero, azkar baten aurreko batutakoa, pixkat presa kaibilia guzti horrekin, eta horrek ez dula erresten pixkat hausnarketa sakonagoak egin izatea, eta horren ondorio da baita ere, zenbat aldiz batu denan, eta batez ere nola izan da, dokumentazioarekin, gora jarrera. Orduan hori horre pixkat zein egiten du. Eta gure proposamenak, uste ez digula merezi ez da ere hortan sartzea, uste dugu saiak egin dugula irikia zan, Hau da, zeuek emandako erantzun batzutan ikus ditzakegu arrazonamendu batzuk, hau da, baliagarriak izan daitezkenak, ez gara zuen erantzun osoa baztertzen ari, baina kontrasterik ezin izateko egin, orduan holaxe geratu gara. Hortaz, guzti hau esan da, hori 2026ko proposamenari dagokionean, eta baita ere gure dokumentuan, lehendabizikoan, dagoela 2025ko aurrekonturako akorde bat sinatu genuen. Isidro, Alasne eta nik sinatu genuen, orain dela, EAJ eta EH izenean. Bilera hontaz ere, antzeko sentsazioa. Ez da jarraipenik egin, komentatu genuen, eta gure dokumentuan ere, indizugu valorazio bat. Gure valorazioa da, konpromiso betetzen maila, dizkako izan dela, eta uste gendula, borondate gehiago behar zara hainbat konpromiso, batzuzian gurtatzeak, esuetan alderatzeko biltegiakin, gauza batzuk, pixka lehenago azizitezkenak eta bat, baina hala ere zan, erdizkakoa, pixka ez diguzue hori ere zer erantzun, eta urtebete pasada. Orduan, gauza horiek gurekiko, esan gorkar lanean, gurekiko lanean eta harremanean, iritze zait, honek zaildu egiten dula komunikazioa. Baina hala ere, nabarmen dugu positiboena, uste dut irakurketa orokor horretan zaila ez hori gainera zeratik esan egizuen, aurrekontu malgua da, giar desente ematen diona debakudalari, sortea opadizu egu ejekutatu alizateko horrelako aurrekontua, lan asko
beharko da, danok nuke bai bultzatu beharko dugu hori hona izateko, baina zuen gehien bat, eta hasieratik hasi, ez gertatzeko abixat aurtengoa gureak horreari dagokionean gertatu dara hortaz. Nabarmentzeko apoa, azterketa soziologikoa, Itziako auzogabeko aurrekontuaren ere nola bideratu da norten, abixat txukunago eta komunikazioa arazorik gabe. Komunitatearekin eta hori ez diguzue erantzun, ze hor ere erantzuna izan da pixkat partziala. Daukagu pendiente de pago por generación, eta ez diguzue, ez diguzue, ez hemen, baina ez diguzue, ez bestela, esatezue bai, esan genuen, eta akordi bat daukagu, baina ez baldin badugu galdetzen, ez dakigu egingo da, ez da, aiatzen da, aiatzea ordenantza fiskalak, aiatzea aurrekontutara, eta ez dakigu orduan. Jartzen gaitu posizio honetan, como de fiskalizador. Ingo zuela ez, itzen genuen bilera berean, hango gerenteakin, ez da zuen gauza bakarrik gurea ere, orduan. Gauza hauek, uste dut, ekarri behar diala, alda da, lehenago gure artean landuak, tartarako batu da. Eta eta honekin ametuko nuke, ingenula zuetzu zinema kultur ekipamendua bihurtzeko bideragarritasun teknikorako eta ekonomikorako azterlana. Zuen erantzunean, esaten duzu, esan genuen bezala ez dugu beharrik ikusten. Kontua da. Itzegin genunean, bilera hartan, zuek hasieran esan zeniaten azala, ez zula merezi sortzea partida bat, zubentzu zinemari lotutako gastuentzako. Horrekin hau esan den. Esan izuen, asmoa ez da hori. Asmoa da azterlan bat egitea, lehen bai lehen, eta sentsazio nantziren. Sentsazioa esan daiteke, eta hemen nijoa jartzea, nola nire sentsazioa esan hori horrela gertatu zen ez. Baina sentsazio ekin zerbait logikoa iruditzen zitzaizuela. Orduan, ikusita nolakoa izan da, bidea baina arte, eta nahi sartuko, orain ez du lako mehizikortan sartzea, baina bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa mai gainean edukitzea jakiteko ze bide jarraitu behar dan, ze kostu edukiko dituen eta pixat atzentasun bilagokin aritzeko, uste dugu, kompromiso, ziteken kompromiso zala. Eta hortaz, azten ditu gobera, zegoen aurrekontua aurrera ateratzen dut, uste dizuegu, aurrekontua ambiziotsua da, baina eskertuko genuke, eta hola eskatzen dizut, xarra ez dakitelako nola eskatu, kontuan edukitzeko. 6 zinegotzi ditugu, 1000 eta piku boska, herria ordezkatzen dugu, ikusten dezuen bezala ariketa politiko, ekonomiko, teknikoa dana dalakoak ditugu, ustako litzen duke kontua gehiago hartzea, baina hori zuen esku dago, zure esku dago, eta eskertuko genuke jarrera hori aldatuko bazen, baina ez dela kontuarekin erratik aurrera. Izkin egin dizuet, hori bakarkan erantzeko dizuet, izkin egin dizuet gure sentsazioa dukazula. Enuk esango, hau eta bekat ez da gure armoa inoiz izan zuen izkin egitea. Ia da, sarren horretara, hori da egin izkitzuela egin proposamena, eta gara da, demora baino azte eztia nahikoa, horrako kontu bat, margin bati guelta oso bat emateko, hori onartuko dizut. Hitz eman dugu eta batzordean ere aldean dizu, saiatu gora datorren urtean aurretik hasi eta demora gehiagorekin aurrekontua lantzen, eta horretan ekarriko dugu datorren urtean intentzioa. Zurekin lotuta, eta behar da ez daude oso ondo idatzita edo behar da eman dezake ezulerkoetarako aukera idatzita nola dagoen erantzuna. Zurekin zer ikusia daukaten gauzetan, esan genizun hori ere, bide lagun izan izan ikustekula, iruditzaigulako guztion zera bakan, guztion artean egin barreko kontua, eta horrek ez dugula horrek izan dezaken kostu eta mugarik jarriko. Zoret, partida bat ez jartzea, ez duzan nahi beharren baliabideak ez dituzela hortara bideratuko, zirutzen zait dan horreko milizegun zerbait dara, ez bakarrik gobernuan, eta horretan egingo dugula lan, egin uste dut. Eta zuk duzu bezala oso aurrekontu ambiziotsua dira, gure udaletxeko teknikariekin jarri gara eta zerta iritsi gintezken, zentzuz eta benetan leialtasunez adierazteko eskatu dugu,
eta hau guztia egiteko moduan gaudela erantzun dugute. Eta nik uste dut, egon daitezkela. Eta, urteak eman esango dugu, noraino iriz gaitezken eta noraino ez. Uste egoera ekonomikoari begiratuta ere egoera honean gaudela, beste urte batzuetan egonestan egoera daukagu, gira da, eta hori lagungarri izango zaigu, eta horretatik. Gauza bat pendente geratu da, pixat, espreski egin bete galdera izan da, nahiko nukelako nire azken esaldiare horri lotuta izan da pixat gurekiko moduetan. Nire galdera izan da, ea zergatikan erantzuna bideratzekoan, ez dezuten galdetu edo atea irikita, izan da, erantzun diguzue, hau ez honengatik, hau ez da ere honengatik, hau kendingo dugu, hau ez da izan, hau, erantzun da pixka horrela, eta ez dezue mezu elektronikoan izan daik elaka txumaro bat, baina, bueno, esango diguzue zer iruditzen zaizuen hemen esan, hau edia erantzunak, eta aurreko egunean goiziko bederatzetan, aurrekontu proposamena idazkaritzatik, definitiboa, eta orduan esan du, gainera nire interpretazioa, eta horrela partekatu dut, eta baitu haiek barakite, zan, bueno, atea itxi digute. Bai, zalantzari gabe, atea itxita dagoenean, unatzea atzetikan dago, eta hori ere egin genezake. Baina iritze zaigu, etxe barruan dagoenak atea izten baldin badu, badako, porque etxoa bidazak hau bat. Ulertzea zu sentsazioa. Hori erantzutea nahiko nuke zer? Nik ere guztuen erantzuna, gure asmoetzen hori izan. Bedergin nire proposamena, espero gondu zuek zerbait erantzutea egin esan, eta zuen duri, eta joan ere dago, ez du zer esan, eta guan narko lagundu da. Hau izan da, behar bada, gu jarri garen du beste bilera baterako nahi izan mazen dute, eta hori izan jarri. Hori, nartuko izute, baina gu pentsatu gendu, ez kaso dugu ez ezer, horregatik, baina ez da izan ateak itxitzea dugu. Bai, izan dut. Bat, horrek egin bizkak agintu gaitu, antolakuntza batzordean ere bagenekilako epez. Nola genbitzan, behialdia bat, egin behar posara, borondatea baldin bat zegoen, aurreko urtean izela, akordio bat lortzeko, bilera bat, leko egin bota ditunak pizteko. Eta igual ez egon akordiorik eta listo, bertzen gara pleno honetara, berdin baina. Bate izan zaigu bukatzea, nahiz eta epez oso ibili, bukatzea prozedura aurrekontuena eta ditu gara pleno egin bitxikera, pixka bat hor. Epez ibilera hasieratik batzordetara eta antolakuntzak ere gure kritika hor egin gendu, baina hori izan da, pixka bat, gure... Bai, ni ados nago, nik bidea dituzuen gainera mesua, eta agian akats bat izan da, esango diguzue zerbait jartzea o zerbait atea osabali guztea. Segitu, antolakuntza batzordean esan egin zuen, azkeneko gunean ere, mundaketak egin behar dira, niko ditugu agian bai izan egin ere jartzen. Eta horretzen dut. Ez dago ez beste. Itzen da, bosketara pasatzen dut. Beraz, 2026ko Debako udaleko aurrekontu orokorra onartzearen aldeko bozkak 7. Abstentzioa 6. Ez dago kontrako bozkarik, aurrekontuak onartutak egiten. Bosgarren puntura pasako gara. Onartzea alaba dagokio 2026ko udalbatzarraren egutegia. Bueno, barkatu. Laugarrena, onartzea alaba dagokio debaitziak tokiko energia komunitatera txikitzeko Luisarro ikastetxearen estalkiaren erabileraren emakida eta autokontsumoko akordioa. Bueno, 2025ko abenduaren 10ean egindako ohiko bilera, irizpide eman zitzaien honi, batetik, hiru dokumentu dira gaurko eskarri dituzuena, batetik, debaitziak tokiko energia komunitatera txikitzeko dokumentua, udala horra txikitzeko dokumentua, bestetik, Luisarro eskolaren estalkiaren erabilera lagatzea tokiko energia komunitateari, eta hirugarrena autokontsumorako akordioa onartzea.
aipatutako lurraldetasun batzordean gai honen inguruko lanketa egin genuenean, EAJ eta orain atxikimendu honen alde atera ginen, edo asaldu ginen, eta ginen abstenitu egin zen, informazio falta izan zela, eta nolabait prozesuaren egindurakoak eta egindako ibilbidean ikusitako gabestiak edo ziren amen. Ez dakit, zerbait esan nahi duzu? Bajarrik aipamen bat hori fintzeagatik, uste irizpena jasonunako ondo jaso duela, ikusi duena ondo iristen duela, baina ezagutza falta zaiola, eta beraz, abstenitu egingo dela, garbi utziz, iritzia emateko informazioa falta zaiolako dela. Ez benetan, abstenitzean egin da. Aipatu genuen prozeduraren gorabera horiek, pixka nola partaidetza prozesua guztintza, pixka nola zeinan irurogei pertsonakin azkenean behatzi, pixka horrela. Nire zalantza bakarra, ze dokumentazioa begiratu dugu, azkenean ere euskeraz bidali da. Pentsatu dut, bezala bianduko, deialdia zehatu genuean, bezala bideratu izan da. Nire galdera bakarra da, ze teknikariak bere txostenean ere horrela jaso zuen. Presidentzako batzordean komentatu izan dugulako. Hemendikan aurrera, oain onartu dira estatutu hauek, teknikariak berak esatezu, pixat hori fintu alzala edo aukeratze zala, aukera pixkat errezena zalako, eta oain momentuan ikusita ditu laguntza lortzeko bideak ginela, behar denuna pixat azkarra jun. Asmorikan dago hori fintzeko komunitatearekin elkarlanean hau da. Nahi da hori revisatzen jun, ez dut esaten bihar onartu berri dago hau. Baina teknikariak berak aipatu zuen interesgarri izango zala, komunitate bera pixat ikusita beste zer eredu gauden da noa lan egin daiteken, pixat hori begiratzea komeniko ditzatekela, baina horretzan hori berrentzi eta ekipatu zengoa erabatean, jakitearen asmo hori dago, ez datozen hilabetetan. Ez, komentatzen dena beti izan da, eredua, modelua bi daude. Azkenean norbait bolondezkari eta dana martxan jartzia, dana kudeatzia eta prozesu oso ematia. Eta bigarren modelua da, asesoria, laguntzaile batekin, hori dana, askoz beste ejemplu batzuk ikusita, hori bideragarritasuna beraiekin batera ematia. Hori, egondian modeluak hori batak izan dira, ez dago modelu izaten dugunean hori da. Bolondrez batek hartzen dudana eta aurre ematen du, talde eragile batek, edo lagunduz, enpresa batekin, prozesu hori dana aurrera ematia. Hemen erabaki genuen, Idoiak esate zuen, egia da, guztia bukatu baino lehenengo hau sortu behar zagoen, baina horren presak nik ez dut uste baldintzatzen du nikan proiektu hobea. Azkenean, guaingo prozesuan sortu da TK, hemen daukagu atxikimendu hitzarmen hau, autokonsumoko hitzarmena eta lagapen hitzarmena. Hori dira basiak, estatutuakin, ja talde motor honek prozesu osoa aurrera emateko. Azkenean, beraiek erabakitu dute hurrengo pasuak zein izango dian, beraiek erabakitu dute gaina aurrera begira zein erabaki hartu, eta horiek talde motorra eta herritarrak izango dira. Izan ere, modelua hori da, azkenean lortu berren nun talde eragile bat, prozesu aurrera emateko. Eta orain egin duguna izan da, hori, kasu honetan egin horren bitartez, prozesu hau martxan jarri. Hor, estatutuak aldatzeko aukera egongo da, eta hori revisatu ditezke, talde zuzendaritzak eta talde eragileak edo dara bazkideek ere behin hitzarmenean egin da, bazkidetza prozesua, bazkideek erabakiko badute asamblea bitartez, estatutuak aldatu behar dira, horretarako ez dago problemarik. Estatu berretxe bat dituzte, horrela dagoelako jarrita oinarrietan edo, baina, osan egin dute, horretarako terabek egongo da, eta prozesu honek edo honek ekinguruan bibidea ezin izango da, ikusiko dara, oinez azten egin ditua. Hori laguntzen duen, baldera hori izan, bestea hori itzainak edukan zan pixan, hemendik lan hori. Nik horrela... Nik hori ulertu duelako, estatutuak aldatzeko aukera beti egongo da, eta bertako parteide erabakiko dute zein egin jarri. Hori bakarrik esan honetan, hogeiteiko azaruan berrogei lagun juntatu ziren informazioko ekintza hauetara,
eta gaur egunean 16 hartu dute parte talde motor bezala, zen ere ia 40 dela. Eta prozesuan hasieran gaude, eta uste resultatu onak direla eta interesa bat da. Eta gero baita ere bai, gutxu gara egiten instalazioa foru aldundiak egingo digu, prozesurako badago bukarri kopuru bat, 4.000 euro dira. Azkenean ere gutxu gara egiten, eguneko, €150 edo €140 euroko gastu baten, udaberri jarriko du 4.000 euro dira. Azkenean jartzen dugu erreminta bat, autokonsumoko instalazio bat, herriarentzako, eta resultatu bezala ikusten dugu, 4.000 euroko gastu ezin dula udarantzako, alde horretatik ondo atera da gauza bada. Horren pizka bat egon. Eskerrik asko. Ez dago, orduan boskatu egin behar dugu bai. Onartzea, hala badagokio, Degaitziak tokiko energia komunitatera atxikitzea, Usabe ikastetxearen estalkiaren erabileraren emakida eta autokontsumorako akordioa. Hiru Usabietarako aldeko bozka. Hau batez, nartu gaitu. Bosgarren puntura pasako gara. Onartzea, hala badagokio, 2026ko udalbatzarraren egutegia. Legegintzaldia hasi genuenean, erabaki genuen osoko bilkurak izango genituela hilabete bakoitzeko azken ostegunean. Baina, adostu genuen baita ere, ostegun hori jai eguna balitz edo eta jai egun bestera, aurreko egunera pasako genuela osoko bilkura. Eta torren urteko egutegia begiratuta, badaude bi aldaketa, azkeneko ostegunak ez dian bi hilabetetan ospatuko dugu osoko bilkura. Urtarrilean azken ostegunean 29, otsailean azken ostegunean 26, martxoan azken ostegunean 26, apirilean azken ostegunean 30, maiatzean azken ostegunean 28, ekainean azken ostegunean 25, uztailean San Jesu eguna 30 jai da ostirala da, beraz, asteazkenera pasako dugu, uztailaren 29-era. Abuztuan ohikoa du bezala azken osoko bilkurarik egingo, irailean azken ostegunean 24, urrian azken ostegunean 29, azaroan azken ostegunean 26 eta abenduan gabonetako jai egunak eta oporrak direla eta osteguna 17. Hora proposamena, ez da. Guk pasaren aldiko, irizpideatzekoakin proposatzen dugu apirilean 30 beharrean, 29 pasatzea, eta gero uztailean 29 asteazkena beharrean 23. Aurreko astera? Hori da. Horrekin da, osteguna. Bai, hori da. 23 osteguna, eta gero apirilean 29 asteazkena. Bai. Gero beti opor kontuekin jendeak espaiatzeko, badakigu da aldezatetik eta danak aldera da. Uste ez da ez da egin boskatzean berezti duan, uste eta adostasunen ez. Bueno, onartu da. Aldaketak zuen, Orduan onartzea, labadagokio 2026ko udalbatzarraren egutegia, gaur ekarri dugunez gainera egin ditugun aldaketa hauekin. Aldeko bozkak, hau batez. Azken puntua, eskari eta galderak. Ez dakit badagoen eskaririk, ez dakit badagoen galderarik. Urtea amaituko dugu galderari gabe. Eta gaurko osoko bilkurari bukaera eman aurretik, esan nahiko duke, Jose Luis Salaberri idazkari izan duguna azken urte hauetan, hau dela beretzat ohiko azken osoko bilkura. Ohiko azken osoko bilkura. Ilarretu da dukagurako. Ez ohiko, baina ohiko osoko bilkura bihar daukagu. Eskerrak eman dizkizu guztion izenean, egindako lanagatik. Beti esaten didazu eskerrak ematen dizkizu denean, nire lana da. Eta bai, baina lanak egiteko moduak eta moduak daude. Eta hori horretzen dizu bai, egia da. Baina nik uste dut eta ginen ere benago eta alkate izan zenean ere izan zenean berekin idazkari. Eta bintan eman da denpora nerekin egin ezu lan. Eta eskerrak emateko moduan gaudela guztiok, egiten duzunagatik, ematen duzun esagatik, eta eskaintzen duzun guztiagatik. Eta eskerrik asko,
pena, daukagu, zoazelako, egia da, esan dizut bider, aurtengo legealdi honetan debekatuta zegoela jutelatzea, baina ez dit kasurik inokirin, eta zuk ere ez badakit ez. Orduan, eta non izenean, eman edizut, bestela, jutelatzen da jendeari ematen diogun udalerriaren pila, armarriarekin, gure horregarri bat izan ezazu. Eta kare egin dut. Eta hurrengo osoko bilkura urtarren ere, 29